Ez ditugu ezkutuan nahi, baina bereiek ezagutzera eman dituen dokumentalak ezkutuko amandreak du izena, Jon? Bai, ezkutuko amandreak du izena, eta ez zan hausaz jarritako izena izango. Orain esplikatuko digu, Ale Goikoetxeak bera delako Aitziberri Zairrekin ikusentzunezko honen da txosten honen egilea. Eta ezkutuko amandreak zer den azaltzera etorri zarelako. Eskerrik asko etortzeagatik. Zergatik gonbidatzea txik. Zergatik ezkutuko amandreak? Ba, iruditzen dakulako sarritzan gure herriko emakumeen historia eskutuan geratu dela, eta beste histori batzuk konta dizela. Eta guk eskutuan eguan hori, nahi genulako pizkat argitara atara. Eta, bueno, ba. Ale esaten dezunean gure herriko Lekitxoko agian, baina Euskal Herriko eta munduko hainbat herritako emakume eta garai batzutako emakumeena oso izkutuan geratu den historia bat izan da, sistematikoki. Bai, Holanda, gure herrizan eta gure lanak dauko bitxikereza itxasua zeukia den harremana, eta emakumeak beste berezitasun batzuk, baina seguruena lan bardina beste herri askotan bebai antzeko emaitzak emongo leuko zela, azkanian herri guztietan itxi deulako apurtxu bat, albo batera emakumeen hori. Noiztik noizarteko emakumeak dira nolabait jaso dituzuenak, zaharrenetatik hasi, aldiz bezuen zaharrenetatik hasi, eta gazteenera arte, gazteena hemen dago gurekin, noren txaurkeztuko dugu, Bai, gaztiena da berrota lauan zaizornikoa, eta nagusizena zan, 27. urtean zaizotakoa, bai, orduan, nahi xando apur bat adintarte ezberdin hartu, belaunaldi ezberdinak aztertu, eta, bueno, hor askotan antzekotasuna topa dauz, baina ezberdintasuna bai topa dauz. Aztu aurretik esan dezagun, Lekeitioko udalaren ikerketa beka bati buruz egin dutela proiektua, eta funtsean, motxean esplikatuta egin duzuena da, herriko emakumeak elkarrizketatu, eta horietako bi ditugu hemen, Elena Izagirre eta Anemiren Susta, eta eskerrik asko zuei ere etortzeagatik. Anemiren zu gaztena. Bai. Eta zer sentitu zenun lehenengo aldiz kamara aurrean jarri zitzaizunean eta hainbat kontatu behartzen dituenean Anemiren? Kontateko geure historia, geure umetatik zelan hasi ginean, horre guztiok esan gendu zen, zelan izan zen geure umetasuna, eta gero handik hazikea, noiz lanian hasi nintzen, jamai urteaz hasi nintzen lanian, Kabanan, kabani bak konserva fabrika, kabani izaten da, kabanan bai. Eta gero handik letonerizara junitzen lehenko neska letonerizara lan intzun ginen, letoneri bat eguan itxita da Lekitxon, baina letoneri bat eguan da han sartu ginean neska kuadrilla bat, eta gero handik eskontzeko urten, gazte eskondu nintzen da, eskontzeko urten eban. Zenbat urtekin eskondu zeinan? 18. Eta handik irten eta... Handik urten, eskondu nintzen, arrantzaliagaz, patro bateaz, barko bateko patro bateaz eskondu nintzen, eta gero hasi nintzen barkun lanian, deetxeko moduan, eta... Azaldu zazun mesedez, deetxekua zer dan, hemen Lekeitioko berri ez duten askok ez dute jakingo eta... Bueno, deetxeku da, deetxeku tauko horretako historia luze bat, baten baino ketxotaren zuko zen duen, zelan dituten zan entxina gixonari, gora jangoikuaren isenian, eta itxasorako. Nire epokan ez, nire epokan ja itxitxeguan hori esan, ipingi esan ordu bat gixonari bajatzeko, eta bajatzen zirean ordu moten zanean, bajatzen zirean vaporera, eta deetxekun bilalana zan, zertzu bibera bierezen evaporian, gero, orduan fabrikasko guazan Lekitxon, zazpi fabrika ero guazan. Zenbat vapore, zenbat barku zeuden? Vaporak ezautu dugu ota asko. Otan balau. Otan balau, bai. Eta on vapor bi bakarrik dauz, vaportxu bi bakarrik dauz. Orduan, klaro, horrek fabrikak egokean, kajak eta erute bezenak arek batun, karruak inare batun, garbikiu, preparat, etxen zirean, enberizaten zen bi arrasko. Anemiren eta umeak hasi. Eta umeak hasi, bai leuzen malaba. Leuzen malaba daukaraz, eta umeak hasi bebaikia, bueno, hamen laguntza pizkateaz, ala nonan, bueno. Horrela. Anemirenekin batera orain kontakizun honetan laguntzaile Elena Izagirre zarazu. Elena zarazu. Bai. Elena, zuk zenbat urte dituzu, esan nahi badezu, Hasi nintzen bilarrean. Ez, orain. Oin, laroi. 80 urte. Razien etxitos, laroi. Eta hasi zinean biharrean? Bilarrean zintzen amagaixotu zanean 17,
Hamasei. Deiteko nibe, Ni izan nintzen, delazke deikuten ebana toka jaten diri gizonari. Zuri hori tokatu zitzaizu. Toko zeberen etxita junda. Hori hori izan da bena, gora jamekoen xenian, hori izaten zen, eta gero hoten zen beste bat, mesi entzuteko. Izaten zen Imakula ineuna, hiru erreiak, zezan gizau. Bueno, horantzik hiruzak eragoten egun berezi batzutan. Izena deitio gora jamekoen izeni da mesi entzuteko, eta goziako zeire eta mesia. Ordu hona. Itxasola orduko, mesi entzun da Gero itxasola. marinero guztik itxasola. Zuek elkarrezketatu dituzuen 27 emakumeak aldira hain kontalariunak, ze ez dago premia hondirik galdetegi zorrotz bat eramateko, ez? Ba, bitzira badiri, guzuten ginenean andrakana edo emakumeakana, animako zinateki ez, gori kontu batzuk konta, nik ez bat ezer kontateko, inok ez eukan inoiz ezer kontateko, baina gero bai, ikusten da, bai, eta ganera balizozko gauzak, ez da eurak igual importantzirik emoten ostotzena, baina gutzako, baina azkenean oso ondo erakusten dutenak nola bizi izan diran eta nola bizi izan geran oroar emakumeak garai batzutan, eta Elizak eta bueno, batez ere Elizak esango nuke ez olako eragina izan duen. Ikusiko dugu zuen lanaren zatitxo bat, eta kontu ezberdinetan izandako eragina oso agerian geratuko da. Ane Mirenek eta Helenak bezala beste emakume batzun lekukotasuna jasoko dugu, eta lekukotasun horren arira konturatuko zeraten nolako lana egin duten, eta zen nolako amandere interesgarriak dauden Lekitxon eta Euskal Herri guztian, seguru. Don Antonio, zaba liburu ez da inizertzila eta errein behar dira zela. Nirek ezin errein. Ni mucho más. Hori, zelan galdu lege, hori... Bueno. Baina, gentia igual ez ba lantxinik atxek esan da bela eta errein behar dira, hori kulturia retira. Lekitxoko mutilak, atian, buruan erregia, Patrikera utza, ole. Eskoti pekatu eta bezorako erroti pekatu, agari sartun gaitu zen, bueno. Itzalak, nana pekatu. No bizotako, bakexo zelako zen, eskutitxuetik agarrata no había más. Domekan, da gero astelenin juten ginen, elitxa guzti beteta. Te has abrazado con un chico. Que te has abrazado con un chico. No, padre, no he bailado. Que te has abrazado con un chico. Te eskapan eban, eskanara, lotzatuta, negarrez, Don Baldomero gaiztua, internuko patxiparraino gaiztua. Hauna, nagarra San Pablo, sinistu, pentsan eban, yo no sé, si me dio como un ataque. Y yo tengo, esto es la verdad pura, esto es la verdad pura purísima. Kristalen etzan arrakalatu. Hor, Don Baldomero, aipatu dute, eta beste apaiz bat ere bai. Lehen konfesionarioan, da orain kamararen aurrean kontatzen. Bai. Zein da errezago? Errezago, omtxenkasik. Ontxenkasik. Konfesionarioan arrin, kolako bat ezin ganera. Kolak. Igual 10 launa horretik eta... Zuk beti egia esaten zen duen? Egia? Bai. Beti? Bai. Baina gero guzta... Esan bai, baino eginez. Konfesa, komulga, atzat jausten ginen lengo modura. Ane Miren, esan deguzu gazteena zerala, zuk ere alakoak bizi izan dituzu edo zure garairako hoiek ja apur bat pasata ziren? Hau gaztetxugoa da. Gaztetxugoa, baina orduan bedara zan pekatutxo. Bai. Nondan az, bai, ja. Piskat herrimadatxu, fuertetxugo bazane, obarta. Estrena bari lekutara. Eta gero, eskonduta gero, sexo libre, baina derri horra ere bai, irakurri dut. Orduan be, umik ekarreien duzan da, eskerra laugarrena, eunin komulgaten hasi nitzana pastillatxua, beste lekipo zuk ekonea. Hombre, seguru, 27 urteaz, lagumeneko azan 27 urteaz. Eta gaur egungo emakume gaztei, begiratuta, ze pentsatzen duzu? Ena ematen inbidizarik. Ez? Nire enpan feliz izan naiz, gure moduz, eta ez dagoate ongo gazti libertadin
Beharrik ez da zuigo. Ondo bizi izan zehaz. Bai, Jauneko eskerra bai. Ondo, konden zen 5 urteaz, marinu zen gizona, ondo zuzat. Baina ongo horre gaztin pata separa, besti topa, besti no bizuz. Berrotamost urtera dituzko monta. Gustora. Berrotamost. Ala aspertuta tarteka. Ez? Jauneko eskerrak. No baino gizona fenomeno honen gizonen sasoirako, da... Ondo. Ondo. Bai. Anemiren gauza bera esango zen duke. Bueno, balantzan ipinikia, nire bizitzia, pentsatzen dute ona izan dela txarra baino, bai, dana honik ez da, inunbez. Perrek esango da, marabilia, 52 urte daroia ez eskonduta. Amabi? Ez, 52, bai. 15 urtea zaztin izan, zenarra dotenagaz, orduan bizitza guztia, eta, bueno, xartu ez joan, baina, gaztik emoten noen biritxu. Zuri ematen dizute. Bai, ez txartu juntzatelako egin izan da, baina, bai. Ale, eta adinkideek, Lekitxoko gazte jendeak, zuek ikasi dituzuenak aldakizkite. Zergatik egintzen duten proiektu hau? Utzune bat ikusten genulako eta zuk esasun mura gazte gentiak igual ez bazalako ezagutzen honek kontatako historia asko. Nik enek izan abade batek ipini bala deialdiza liburuak erreteko gure herrizan, edo nik enek izan lehen itxasora andrak deitze bezala gizonezkoak, edo kontu asko ezeki usan, eta nik lan oneri esker edo esango neuko gauza batzuk irudikatzet ez diferente. Lehen ikusten ene basan moura, ez? Eta arrantzia bakitxestela bakarrik arraina atrapatia dela, bai, arraina hori karga, eruan kamionera, edo kabanan landu edo dana alakua. Orduan, ezberdintasun bat badao lan hori egin aurretik, eta orduan suposatzot beste gazte guztientzako bekarpen txiki bat izango dela. Ekarpen handia esango nukenik, gero eta garrantzia handiagoa ematen zaio ondare inmaterialari eta hortik jasotzen dugunari, eta uste dut oso garrantzitsua dela alako lekukotasunak jasotzea, eta beste alde batetik gainera hizkuntzaren eta euskeraren ñabardura ezberdinak jaso alizatea herrizarri egingo bagendu sekulako ondarea jasoko gendu. Badira gauza batzuk edo zein kasutan, anemiren aldatu direnak apur bat, baina azkenean adibidez sareak jostea ez da aldatu. Hori berdin egiten da, orain eta orduan. Ikusi zaitute lan honetan eta kontatzen dezu ez bere garaian euritan, hotzetan, berotan, edozein kondiziotan. Seguru aski horiek hobetu dira, gainera orain sareak konpontzen dituzuen hori ere onartzen zaizkizu eskubide batzuk, baina sarea berdin konpontzen da, hortan ez da aldaketarik izan. Hori artesanala hori orantxeken birra. Enja bezale inak makinakin da eta enja bezalegin batzuk josteko, baina ez da hau erresultaten, nik apurtxu bat. Ontxe askan erutza apurtxu bat laguntzeko alabiari. Zebesteranik ez... Honek eta meinen bizat. Neupo ez nemanik hasi. Baina ontxe askan partian... Etzen non nahi zu? Ontxe askan partian zareilik ez da horrez gitxi baino, geneguan da zoz erren berriako nintrainarik, gauzatxu batzuk, ikasi dueraz, gauzak gitxiak, adibidez zulo bat, ezineken konpontu, porque zulo bat konpontzia, obra de arte bata. Baina beste gauzatxu batzutagoz, bain leikizenak eta aretxek. Zure alabak konpontzen ditu zareak. Ez, bere alabak konpontzen ditu zareak. Alabiak, bai. Eta zuk etzen duen zarerik josten? Ez kondu nintzen 5 urteaz amaikune ban ikasako biharrak. Txilla eruguan da... Horrea, familiz eruguan. Zuk estudiatzea gustatzen zitzaizun ikastea eta, baina garai hartan neskei baino erreztasun gehiago ematen ote zizkieten mutilei ikasteko. Lehen bai. Guratiak esaten ez da, negoten izan nire eskolako estudizaten, da nire nebak estudizaten, marinut izan diraz, da suspendiru zendoarek. Oba nire karreri emon horreri barik zatea guratiak. Estudiat tobi, baina mutiletzako karrerak. Nesketzako, nire denporan izautzen dut bat karrera honek. Marire baeneko miren. Guzurmendiko miren botikarizia. Gainerako guztiak ez? Eta mutilepe ingeniero hori bat.
Da medikuren bat honen aikia eta besteren bat. Da hon, eguntaz, baloz gitzi nineke. Ingeniero mediko. Eta zuk horren penarik ez daukazu? Horren penarik ere? Ez, nire bizimoro jaiko ezkerrek ondo iraztean gizonak, ondo erunean familia, semillari karrera ederrak hartzen da bez. Ondo, ez daukat. Ez daukat. Hale, Beste kontu bat jarraitu horretik, esaten ari gera ezkutuko amandreak eta agian baten batzuntzat amandre zer dan esatea ere ez legoke gaizki, ze guk adibidez Gipuzkoan batera erabiltzen dugu, guretzako amandrea da ama besotakoa edo ama pontekoa edo ama bitxia, eta, bueno, amandrea zer da lekitzen. Ez da lekitxoko berba bat egitea esan, gu izan zen txostena idazten hasi ginean okurri uzakuna da amandria emakumia etxekoa, urbilekoa, bai. Horreri referentzia zain nahi zen, ipine genuen, baina iruditzen jakun emakumia da Andrea baino berba doktoria guazarla. Da horra etxik ipine genuen egitea esan. Bueno, behintzat zuek lan honetan auzolan pixkat ere egin duzue, sartu dituzue, implikatu dituzue musikariak, ikusentzunezko eder hori egiteko, eta profesional batzuk ere bai, hemen Euskal Telebistan ezagutzen ditugunak, eta gero jakina protagonistak, 27 emakume horiek, eta gainera, beste proiektu baten abia puntua izan dago, ezta? Bai, hori da. Bueno, zeuko zauzu maura auzolana itzala izan da, guk esaten dugu herrizen proiektu bat izan dela, ze famili txikasi ibilizela aktore, informazioa batzen edo eta erropak izten, dendarizak, dekoraua montaten, etxiak itxidozkuez, musikeen gaitxuze. Izan da, hainbat pertsonen arteko lana, egon gara goxaldeko ordu bizetan nita itziber, musikia editaten beste pertsonateaz lan honetan berez ez da beneuki zer ikusirik, ez? Baina asko implika dira, pentsatetelako bai horak sinisten izan da bela proiektuan, da gero laun hona taukauzela besateot, eta hori biztan dago, bestela hainbeste jente zan mobiduko, eta bai, hemen geratu zakuna da apur bat indilizka da, gerra zibila eta frankismo garaiza ez dugula landu ikusentzunezkoan. Hemen kontaten da emakumea zelan bizi izan zen 20. mendian, euren bizi modua, eskolan hasi, lanera arte, lanetik eta gero eskondu, umik euki, eta hori izan dalako euren bizitza. Baina hon daukagu, aitzi barraketan erronka barri bat, edo geure burari pinotza una dela gerra zibila eta frankismoaz bakarrik beste ikusentzunezko bat eitzia. Hainbeste material batu dugulako, eta material hori kajo baten gordetzia gutzako pekatu litzatekelako. Dudaik ez dela, eta gainera oso momentu historiko garrantzitsuak direlako, eragin handia izan dutenak Euskal Herrian, eta argitara ematea merezi du, dudarik ez. Bai. Ez ez uste? Bai, eta zuek ere bizi dituzue, frankismoaz ni baino betak horretuko zarete, nik endut ezagututa. Frankismoaz gutxi gogoratzen zera? Bueno, a ver, gerria ez. Frankismoaz. Gero neutxartoa frankismoaz, bai. Gogoratzen zera. Bai. Beto, zango zoko bat. Geure semia, 8 urtero ekiko eskola jo izan, garrata mabirako. Eskola juteko guardia zubile kuartelen aurrete pasabia hartxaten zen. Orduan kolorik ikusten behar duzen, 3 koloriak danalako gauzila erosin izaten zen, hiru kolorin gauzilaz. Gerriku erosin nintzen, korte inglezen, gerriku 3 koloritako. Juntzan eskola aposik. Guardia zubiak atintzen ere juntzan. Ian nundik atara ben agerrikua. Amak erosio zola korte inglezen, zizan guatzako ikio zazpi urte zopak izar. Zake, frankismo zaretenak gauza askotan erosetaz hartzen zen. Mini pistolen perdigoa ibe kuarteline onda nao. Horrek, karabinak erorrek ikenazen zozer bota guen hausizeak, da kuartelea semia eta neut. Epe, orduan amabi bat urte. Bai. Hane, miren, zu gaztexagoa, baina ongi gogoratzen dezu, dudaik ez dela. Gogoratuko gara bat. Oez. Kuartelinearra imostan niri, nire buruain iztutu nebaz. Pentsakaren kuartelea lako min karabini bat ekik erungo nabela. Zelako bronkia. Merezi du, hemen jasotakoarekin bakarrik merezi du kajoian sartu dezuen hori kajoitik ateratzea ale. Bai, nik uste tatara behar nola, bai. Eta guri editorializatzea etzaigu tokatzen, baina nik uste dut behingoatikan lizentzia hori hartuko dugula eta esango dugula Euskal Herriko udaletxeek diru txamar batzuk gorde beharko lituzketera, txamarra baino gehiago, baina olako altxorra biltzea, bueno, en fin,
Esan didazu, jaso duzuen dirua, baina gehiago kostatu zaizuela kamara erostea. Bai, hori bitxisa da, bai. Bai. Bai, kamara bat erosi genuen, lan atxuku nahi genulako egin, da, bueno, bai, inbertsio moura, gustatzen zakulako lan mota honek eitxea, eta aurrera behira, bai, segitzeko molako lan txikinak eitzen. Behintzat orain, lana zabaltzea, estreinaldia egingo duzu herriko zineman pentsatzen dut, eta gero ikusentzunezkoa da garrantzitsuena, baina txosten bat ere, liburuska bat ere idatziko aterako da, ezta? Bai, guk hau berez izan da, liburuska horren osagarria izan da ikusentzunezkoa, baina, bueno, Aitze Berreketanik hasieratik ikusten genuen biharrezkoa zala ikusentzunezko bat, esan duen moura gazte zentian aiateko ikastolara edo gaztetxoakana, liburu baten bitxarte zarri askotan ezarilako aiaten, eta ikusten dozunean beti gauzak errezo ulertzen dira, gero euratira, herriko emakumeak dira protagonista, eta bueno, bai. Miren, Talenda, eskerrik asko Azpimarrara etortzeagatik, eta pentsatzen dut Alek eta emango zizkizuela eskerrak bideo horretan parte hartzeagatik. Gustora ditu zeate? Bai, seguro. Eskerrik asko biai gurekin izateagatik, etorri beste behin ere, oso gustora egon gara zuekin eta. Ja ungan aprateki, Hori da, ja behin etorrita, astero ere bai. Elena, oso ondo. Ale, eskerrik asko gurekin izateagatik, beste emakume zoragarri bat ekartzen dugu guk astero Azpimarrara, Agurtzane Hormatza, eta seguru oso gertutik jarraitu ditula mai honetan esandakoak eta gustatu zaizkiola, zalantzarik ez daukat, nahi duzuenean hasi eta Agurtzane.